orokorrean ikuste dut aukera ona dela, batez ere ezagutzen dituzulako hemen bertan eta gertutasun batean artista ezagunak eta ezain ezagunak edo aukera daukazu gertutasunetik haiekin hitz egiteko eta artista kontzeptu hori ere bai pixka niretzako lurreratzeko eta ikusteko gertu izan ditzazkezula zenbait pertsona erreferenteak izan aldirenak edo balio handia daukatenak zenbait arlotan edo zenbait arte disiplinatan. Eta naiz eta nire ikasketak beste alde batetik burutzen ditudan, gustatuko litzaidake eta hori da egin dudana udan denbora tarte bat emotea horrenelako ekintzetan. Gustatuko litzaidake bide berriak irekitzea eta aurrera egitea haiek zabaldu dizkidaten ikuspuntu desberdinetatik. Zalantzarik gabe gonbidatuko nioke ia edonori edo behintzat kulturan eta euskal kulturan interesa duen non hori bidea zabalduko nioke hemen izena emateko eta naiz eta hasiera batean zenbait aurreiritzi eduki aldituen behar bada bide berriak irekiko zaizkio eta zalantzarik gabe aprobetxatuko du esperientzia. Profesionalki ez daukate intentziorik edo agian bai, ez dakite denborak izango du ikasketak artera eta kulturara bideratzea, baina bai maila pertsonal batean uste dut oso baliagarria izango zaidala, bai pertsona moduan hasteko zein sortzaile gisa hasteko eta hesteko ere bai. Edonori gomendatuko nioke udako holan parte hartzea, baina bereziki kulturan interesa daukaten gazteei, kulturaz gozatzea orokorrean ez duzu jakintza bat izan behar edo zerbait zehatzen bila joan behar, baina orokorrean kulturaz gozatzen baduzu beste gazte sortzaileekin egoteko grina badaukazu edota euskal kultura eta gure nortasuna zaintzea eta denboran bizirautaraztea nahi baduzu, orduan udako hola zuretzako da.